Kaixo, korpe txikiak! Gaurko erronkarako 8 orri beharko ditugu, berdin du erabilitak egotea, berrerabili ditzazkegu, alde bakarra behar dugulako, boligrafo bat, edo errotulagailua nahi zuena, eta zeloa beharko dugu. Zertarako? Orri bakoitzean, eskuak marraztu beharko ditugu, bi eskuak, gogoratu, bi eskuak bi aldiz, eta bi oinak bi aldiz. Nola? Horrela, kalkatzarekin balio du. Hauek, adibidez, esku berdinekoak dira, eta hauek, bat ezker eta bestea eskubi. Bai? Venga, prestatu! Behin, dena prestatuta daukagunean, gure etxeko pasilloan edo leku zuzenean jarriko gara. Horrela, zirkuito bat sortuko dugu, zuek nahi zuen hau ideia bat da, baina zuek nahi zuen bezala jarri dezakezue. Hurrengoan zer egin beharko dugu? Hanken marrazkian gure hankak jarri. Hurrengoan eskua jarri eta beste eskua jarri. Gero, hemengo hankak area mugituko ditugu eta eskuak aurrera. Garrantzitsua da zeloarekin pegatzea, bestela aurriak altxako zaizkizue. Eta behin dena prestatuta daukagula, erronkaitea! Oso ondo, korpe txikiak! Bihar arte, agur!